Txapelpekoak. Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Holtzaren talaiatik nork, nora eta zer esan. Eta azpititulua? Holtzak urduri jartzen dituela aitortu dute hainbat bertsolariek, baina holtzak urduritasuna ez ezik ekartzen du koska bat gorago egotea kokatuta, ekartzen du ardura bat, horrek ekartzen du toki bat kantatzeko. Baina holtzan guztiok ez dute ere posizio bera. Esate baterako, gai jartzaileak badaki lasaitasunaren hierarkian puntu bat goraxeago dagoela. Ainhoa Larretxea gai jartzaileak Baionan izandako jokabidea. Banaka joaten zitzaien bertsolariei zer moduz egin zuten eta galdetzera. Eta ez hori bakarrik makurtu egiten zen. Eta interesgarria da, metaforikoa izan zitekelako, baina bertsoetan ere halako zerbait gertatzen delako. Posizio batean baldin bazaude, kanta dezakezu parez parekora, kanta dezakezu gora, kanta dezakezu goitik bera begiratuta. Humorean, zatekotan parez parekoa edo betik gorakoa behar lukeela, baina prestal gaude bestelako diskurtsoak eta are gehiago fikziotik egiten direnak hala behar luketela pentsatzeko. Hamarreko txikian, Julio Sotok eta Sustraikolinak abestu zuten kuadrilan guraso ez ziren bakarrak zirela. Emakume balira kantatzen ari direnak desberdina izango litzateke diskurtsoa. Muturrerago jota, ontzat emango genuke indarkeria matxista gaitzat hartuta emakume biktimaren paperetik kantatuko balu bertsolari gizonezko batek. Orduan, gaia ateratzea nahi baldin badugu, baina ezin baldin badute bertsolari guztiek toki beretik kantatu, zein da norabide zuzena. Aukeretako bat ireki zuen Julio Soto zortziko handian. Juliok eta Ainautek har zezaketen posizio bat, erasotzaileari goitik bera edo moralki bereuntz begiratuta. Baina Juliok koska bat egin zuen bera eta aipatu zuen izan zitezkeela biak ere beren burua zuritzera zihoazen gizon zuriak. Eta posizio ez ari gerala esan dut lehen holtzan denak ere ez direla puntu beretik abiatzen eta askotan emakumei gerrarako, epikarako eta violentziarako aukera horiek ukatzen zaizkegula edo alderantziz erakutsi behar dugula kokapen berean mailakatzeko. Horrexegatik uste dut izan zela Nerearen agurrek hain sonatua berak aipatu zuen epikaren iruditeria. Aldi berean ulertu behar dugu infrentzua ere baduela, bukaerako agurrean kantatu zuen agerlariak baduela auldadetik. Eta uste dut horixe dela interesgarria, txanponberaren bi aldeak ulertzea eta nolabait aitortzea holtzak baduela bietatik. Txapelpekoak. Lupatik begiratuta, zenbakiak datu bihurtzen dira. Bertsolari txapelketa nagusiko datua, txapelketako lupa. Epaileek bistakoa den akatsa gehiegi zigortzen dutela, baina teknikoki zaila dena, edo genialidade bat, edo kontakizunaren dotorezia ez dutela behar bezala saritzen esaten alperrik arituko naiz, nik ere ondoren gauza bera egingo badut. Beraz, gaur bertsoen mamiak nire azalari eragin zionetik arituko naiz. Damu mamitu baino, amu mamitu zitzaizkidanaz. Errimak, doinuak, oinak, puntuak eta puntua. Puntu morea. Hasierako agurrean, Ainautek guztia nahi dut asmatu, naiz ni naizela sumatu, gaur egin nahi dut epika. Beñatek, seguru kantatzen dugu ala bageunde bezala. Nereak, nik ez nuen nahi entzun gerrarako deia. Unaik, gozatuko aldegu elkarren eskutik. Sustraik, nik itxasora salto egitea baino nahiago ibaian gora jo zuen ganaino. Eta Juliok bedi leia goxo baten jatorri. Olik bizitzan behin igarotzen, bada zerutik jaleia. Barkatu urrun geratzen bazait, 2026 Kilbilen uma zurman ze argi
Goenkalen Maria Luisa Galardi, eta Star Warsen Leia. Kaixo Baionanik enuen nahi, entzun gerrarako deia. Gladiadore zaurituak ta, epika gozez Pompeia. Baina lantza bat estomagoan, burua lehoi baten ahoan, sartzea bada ideia, ados astadila leia. Nerearen aurra traskibatzea kosta egin zitzaidan lehen entzun kolpean, baina jotako kolpea entzuteko moduko izan zen. Hori da esatea, ausart, eder eta dotore esan ere. Baina esan adien azaletik eta azalaren azpian itxatxita geratu zitzaizkidan sentimentutik. Julio Soto, egokitu zitzaizkion gaiek lagundu ziela pentsatuta ere, aldiro deseraikitze eta eraikitze kontziente batean aritu zen. Urteetan pilatutako bizipenek eta bilatutako bizipozek eraginda. Besteak beste ertz hauek borobildu zituen. Besteen minaz sarri ez gara ohartzen. Feministen gizaldian gure burua zuritu nahian etortzen gara agian. Heriotzari beldur nion gehienean. Barkatuko idazue, ezur haragizkoa naiz. Niri ere, barkatuko idazue, ausartzen banaiz esatera, Juliok finalerako merezimenduak egin zituela. Nork daki, Julio, agian egun handiak izanen dituzu. Eta pozik joango zara finalera. Bitartean, segi zure barru emozionala lantzen. Bersoa ez da bakarrik, mamia eta azala, batipat da sortzaile on, barru emozionala. Naiz niretzako opari, bat litzateken finala, uste dut bizitzak beste, bide bat jartzen didala, naiz diogun hasiera, orokamai bat daukala, pozez beterik ematen, dizut azken diosala, naiz diogun hasiera, orokamai bat daukala, nik bizitza ulertzen dut, gauza jarrai bat bezala. Besteen begiradatik hasi nintzen konturatzen, ez zala oso ohikoa eta deigarria zala, eta askotan esan dudan bezala, adibidez ahotsagatik asko atentzio asko deitzen nuela, eta bazala olako fenomeno arraro bat, momentu hartan behintzat. Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Haiek bidea urratu zutelako baikara, izan zirelako gara. Nire oroitzapenetan txapelketa hitza da lehenengo oso gaztetxotan, 13-14 urtekin ja eskolarteko txapelketan. Nire adineko gaztiekin, baina bateko saioetan emakume bakarra, neska bakarra, idatzizkoetan eta ez, gure inguruan ziren gehiago. Eta hor urte batzuk, 18 urtera arte, eta gero ondoren eta pixkat aurretik hasita igual herrietako txapelketak. Gero hasi nintzen konturatzen, bakarra naiz, eta hemen batzuk arraro begiratzen didate, horregatik, edo horregatik elkarrezketatzen haute, edo horregatik entzuten ditut zenbait gauza, ez da? Aita haserre dago, ez dakit zer egin, bera beti tabernan, handik irten ezin,
Gero bronka botatzen hartzen du atsegin, eredua jarraitu besteik ez dut egin. Eredua jarraitu besteik ez dut egin. Entzun behar didazu Ainoa Potxola, jakintzazu zurekin aserrenagola. Hau ez dizut oraingoz barkatzen inola, nola jarraitu leike aitaren eskola. Nola jarraitu leike aitaren eskola. Emakume bertsosaioak antolatzen hasi ziren, edo emakumeak sartzen bertsosaio bakoitzean, eta hori aldatzen joan zen poliki-poliki. Eta onarpena ere esango nuke baietz. Onarpena edo naturalidadea. Ze onartu teorian onartze zen, baina naturalidade batekin hartzen eta abar, nik ere ezagutu dut hori. Ni ibili nintzen garaian, eta gerora ja gaur egungo gora erabat ezberdina da. Bai kopuru aldetik, bai maila aldetik, izugarri aldatu da. Eta txapelketan gaur egun ikustea hainbeste neska oholtzan, eta niretzat oso pozgarria da, oso pozgarria. Gaur egun egiten dien ekintzek eta alduntzen egiten den aleginak, asko lagundu du hori, ez da osalantzek. Eta gero, orokorrean ere bertsolaritzak hartu dauen prestigioa, hartu dauen indarrak ere asko lagundu du neskatilatatik, umetatik, emakumeak hor egoteko autua egiten. Eta umetatik ikustea posible dala, aukera bat dala. Eta niretzat irabazi dena da asko naturalidadea eta onarpena eta bakoitzak daukan hori alduntze maila eta segurtasun maila, Eta ja ez diela, hainbat faktore ez diela deigarri. Ahotsa ja ez da hain deigarri, itxura fisikoa edo planta esango nuke ez da deigarri, alderantziz hor ahalegin bat eginda, zenbait gauza apurtzen. Gure garaian, igual pentsa ezinagoak zirenak edo komentarioak entzunarazi zizkigutenak, ez da. Mutil batek jarri du nere ganarreta, ta zuek horregatik zaudete erreta. Ez dago zertan egon nerbioz beteta, gauetan oso ondo babesten naueta. Gauetan oso ondo babesten naueta. Alabaren konturik oraingoz esnekin, kontu zibili behar neskatxa honekin. Zu gelditu zaitea ume txikiekin, parrandara joango naiz nauzienarekin. Parrandara joango naiz nauzienarekin. Aldatuko da datozenek dakarten ereduarekin eta dakarten indarrarekin. Batez ere nik esango nuke bakoitzak eta talde bezala egiten dan lanak ekarriko duela aldaketa eta onura. Orokorrean ere maila hobetzen joan dan heinean lortu danak ere egingo duela bere zatia. Atzeko 8 bertsolari hauek